Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, gaur aldaketa txiki bat egingo dugu. Gaur kafea eta pastak alde batera utziko ditugu eta sagardo, edan eta taloak jango ditugu. Gaur egun handia da, Donostian, Bilbon, Usurbilen, Lekeition, Azpeitian, gaur abenduak 21, Santo Tomas eguna da. Urteko hitzordu garrantzitsuenetako bada. Aurreikuspenen arabera euria iragarrita dago ia egun osorako, baina gure aldia ez dadila oztopo izan azokaz gozatzeko. Inguruko baserrietako produktuak, lehiaketak eta oro har, festa giroa gaur Euskal Herriko txoko askotan. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta hogia, lapurrak ibiltzen dira, irikia dobegia. Abenduaren 21, Santo Tomasen eguna, Euskal Herriko toki askotan, jai zelebratzen duguna. Horreta beratz jende askori, maisak ordatzen zaiguna, festa handiak izango dira, etorri askar laguna. Azokak 19. mendean du jatorria. Baserritar asko maizter bizi ziren euren baserrietan eta aldiro errenta ordaindu behar zioten jabeari. Ordaintzeko eguna San Tomas izan izen. Egun horretan baserritarrak hirira jaisten ziren errenta ordaintzera eta bide batez euren produktuak saldu eta beste batzuk erosten zituzten. Denborarekin lehiaketak antolatzen ziren, zein baserrik zuen gazta honena, nungoa zen txerririk potoloena. Eta horrela, gaur egunera arte, Donostian txerri potoloena xexili izango da. 350 kilo inguru ditu Aizarna Zabalgo txerriak, festaren erreginak. Hala ere gogoratu talo veganoak ere existitzen direla eta dastatzeko postuak topatuko dituzuela azokan. Baziren 3 txerritxo hausat, etxe berean ez dira. Lasai bizitzen ez zien uzten, otxoaren malezia. Arrizkoan babes guztia, betxegaren gabezia, laketan singetxia. Elkarrekiko maitasunare, egin zitu berezia. Donostian 46 txistorra postu, txistorra gastronomikoaren lehiaketaren lehenengo edizioa Elkano kalean, Euskal Herriko txistorra txapelketa, 23 postu artisau azokan, txorimalo lehiaketa, baserritar jantzi lehiaketa bulebarren. Lekition azoka berezi izango dute, estebeteak, ortuariak, fruta, txakolina, behi eta hauntzesnearen eratorriak, eztia, ahatekiak, baserriko ogia eta euskal pastela, ardi, behi eta hauntz gazta, piper txorizeroak, okela kontserba ekologikoak, hau gozea. Eta Bilbon aldiz Areatzan eta inguruan egingo da batez ere ospakizuna. Areatza eta inguruetan, Arriaga plazan, San Nikolasen, baina aurten gune berri bat egongo da Emakumeen plazan, Bailen kalean. Emakume jaio nintzen lehen, karrera bat estudiatu nahi nuen. Estudiatu hobe duzu astu, zenarra hartu eta hongo zainu. Denbora pasatan neska bat izan da ikastea duzale. 80an jaio naiz eta kirolaz bizi nahi dut aita. Lan hau da gizonentzat alaba. San Tomas emakumeek plaza lotura. Izan ere, San Tomas egunaz gain ospatzeko gauza gehiago baditugu. Gaurko egunez, 1901 urtean, emakumeek Europako historian lehen aldiz hauteskunde batzuetan parte hartu zuten. Norvegiako udal hauteskunde batzuetan izan zen. Gina Krogen lan ezinbestekoa izan zen mugarri hori lortzeko. Emakumeen aldeko bere lan nekaezinarengatik Norvegian estatuko funerala jaso zuen lehen emakumea izan zen. Ordutik, emakumeen parte hartzeak sekulako eraldaketa bizi izan du. Hala ere, oraindik emakumeen parte hartzeak mugatuta jarraitzen du. Nazio Batuen erakundearen arabera, sistema monarkikoak kentzen baditugu, 161 herrialdetatik soilik 17 dute emakume bat gobernuburu. Irainek ere indartzen dute normalizatutako matxismoa. Ikusiala ez, orain
dira nazkatu gaituen matxismoa. Eskerrik asko bozkatzea lortu zuten haiei, eskerrik asko emakume. Horrelako kontuekin hain urruti ikusten dut berdintasuna. Horrelako albisteak entzuten munduaren amaierarekin amesten dut. Ba, ez dakit, noiz gertatuko den hori. Izan ere munduaren amaiera 2012ko abenduaren 21 gertatzekoa zen. Data horretan 13. baktunaren, hau da, 154.000 eguneko zikloen azken eguna gertatu zen. Maien egutegiaren arabera, hori munduaren amaieraren eguna zen. Eta etzen mundu amaitu. Beraz, orain beste data bat daukagu. Harvard Unibertsitateak aurten egindako ikerketa batek ondorioztatu du noiz iritsiko den benetako amaiera. Jarri musika Inigo. Eraman gintuen zalde hartara, barnean argi genuen, astezina izango zela. Munduaren amaiera konkistatzen ahalegindu ginen. Bakar batek lortu bazuen ere, denokan izan ginen. Entzun, adituek adirazi dutenez, eguzkiaren hidrogenoa itzaltzen denean, helioa, karbonoa eta oxigenoa erre egingo dira eta modu masiboan edatuko dira lurra suntsitu arte. Horren ondoren munduak eztanda egingo du lurrunduko den energia burbuia handi batean. Eta horrela eguzkiaren inguruko guztia suntsituko du, baita hainbat planeta ere. Eta noiz gertatuko da hau? Ba, hasi prestatzen, 11.000 urte milioi urte barru izango baita. Ah, bihar? Diminuto, casi nada por ti. Y tú bailando, bailando, bailando. Y yo llorando, llorando por ti. Me voy muriendo mientras bailas. Me voy muriendo mientras bailas. Y tú bailando, bailando, bailando. Y yo llorando y sufriendo de amor. Me voy muriendo mientras bailas. Me voy muriendo mientras bailas. Que pare la puta orquesta porque creo que me muero. Porque tú estabas de fiesta pero yo estaba de entierro de mi amor propio acabado, aniquilado y enterrado por ti. Y hago que no pasa nada y me pierdo entre la gente. Mientras tú te vuelves loca, yo me vuelvo transparente. Oye, mira, sí que pasa, no sé mucho y lo que pasa eres tú. Y tú. Eta data hau ez bazaizue gustatu, baditut gehiago, Hala. 1900 eta 60an Science aldizkariak artikulu bat argitaratu zuen nun aipatzen den munduko biztanleriak 2026an lortuko duela bere populazio muga eta horrekin batera bere desagertze masiboa gertatuko dela. Data zehatza esan zuten, 2026ko abuztuak 27. Beste bat, 2028ko urtarrilaren 19. Gertaera hau, 2000ko urtarrilaren batean gertatu zenaren antzekoa izango omen da. Orduan esaten zen ordenagailu gehienek funtzionatzeari utziko ziotela 1000 urteko berria hastean, baina orain honetan Unix denborako kontaketa informatikoaren arazo batengatik izango omen da. Arazo hori 2028ko urtarrilaren 19ko 3 eta 14 eta 07an gertatuko omen da. Eta horren ondorioz, ordenagailu eta telefono mugikor gehienek funtzionatzeari utziko diote. Baita, urte horretarako lurrean egongo diren milaka ojiba nuklearrak kontrolatzen dituzten ekipoak ere. Egingo dugu estanda. Geldi ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitz azpian izan arren, sua berpizten ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu estanda.
Egingo dugu estanda. Egingo dugu estanda. Aldiz berreskuratuko ditugu, erortzean galdutako indarrak, berriz berotuko ditugu, ahotsak elkartzeko kantuen rio batean. Datekin jarraituz, izan Newtonek esan zuen apokalipsioa 2050-2060 inguruan gertatuko zela. Nik ezin dut ez jakitasun honekin bizi. Orduan mai aztu munduaren amaiera eta gozatu ezagun gaurkoaz. Gainera, benetako zientzialari bat izango dugu gurean eta beldurtu egingo da gure teoria apokaliptikoak entzuten baditu. Izortze Santin izango dugu gurean. Kanadan ibili da eta bertan bizitakoak kontatu beharko digu. Gainera, Nature aldizkariaren arabera 2024an martxan jarri daitezkeen entsegu klinikoetaz hitz egingo dugu. Brief jaialdiko Belen Alvarez ikastaro batean egongo da, baina hitzeman digu tartetxo bat eskainiko digula. Ea nola harrapatzen dugu. Eta ospakizunekin jarraituko dugu. Garazi López de Armentiak baratza aretoaren 10. urteurrenaz hitz egingo digu. Eta Imanol Iribarrenekin aldapeko Basque Latin Jazz taldearen berriena ezagutuko dugu minutu gutxi barru. Beraz, jartzait zuen tokietan, igo volumena, eta guazen, elkarrekin munduaren amaiera arte. Abenduak 21 ditu gaur eta osteguna da, ongietorri naiz irratira. Bigarren kafean zarete. Zuekin jaun Andreok, Mai Gorostiaga pozo, egunon Mai! Kaixo, koko naiz eta gaur txistorra eta txorizaren arteko diferentzia eta azalduko izkizu, Ez daukazu balan makala. Goiuri ez eiz arandia zuk taloa esan duzu, nik ogi puska batekin nahikoa dut, baina tira, izango aldugu hemen talorik txistorrarekin jateko. Bai. Ziur. Txistorra bintzat bai. Egunon. Eta izketan ari zeizuena Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 681 du, abenduak 21, goizak 10 eta 20 oraintxe hementxe zuzenean zuekin bigarren kafean. Naiz irratian zarete ongietorri eta egunon. Mai Gorostiaga pozo, zein da zure maite duta? Honekin lotuta, brass band eta berez maite duteza da, baina hor barruan maite duta badago. Osa, maite duteza da, azken astean ikusitut albiste batzuk, nun adibidez, Quintanar de la Ordenen, ikuskizuna bertan bera gelditu da, Pepe Taboxekoek erabaki dute hori, zeren lau aktore galtzontziotan agertzen direla holtzan, eta agian moralarentzako, ez dakit, arriskutsua izan daiteke, ez lau aktore galtzontziotan agertzea, ez zen batean. Eta gero Burrianan, Valentzian, Mais de Grasse Brass Band jaialdia, edo New Orleans erara Brass Band banden jaialdiak, antolakuntzak ez du onartu subentzioa
Zeren eta abuztuan, Pepe eta Voxekok kendu zituzen liburutegitik sexu heziketaren liburuak, oso agresiboak izaten zirelako, horrelako liburuak. Eta, bueno, ez dakit Kristo Moskea rapatu zuten, bai, Brasban Maiz di Gras antolakuntza, eta esan zuen, ez dugu nahi subentziorik, urrengo edizioa autofinantziatuta ingo dugu, beraz, ez dakit, gustu handiz jongo nintzateke maiatzean, uste dut 17tik 19 edo, eta ez dakit, data gorde dut, izugarri polita iruditzen zait, ezezkoa esatea subentzio bati, eta esatea horrela ez mesedez, gora kultura, gora Maiz di Gras, maite zaituzten. Orain bat gara, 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 bihar kantatu ez. Nik ere pixkat Mairen maite dutarekin lotuta jarraituko dut, ze bada zentsura mota bat, akaso zentsura motarik itxusienetakoa. Gaur Olat Salvador musikariak elkarbanatu du txio batean. Horrela dago gauza, amigis. Ulertzeko pixkat guk titiak erakustean dauzkagun ondorioak. Fuerza Rocío Saiz. Eta kontua da Rocío Saiz, aktivista, musikari, eta borrokari feministak, eta LGTBI Q+ eskubiden aldeko militanteak, duela denboratxo bat izan zuela alako egoera arraro xamar bat kontzertu batean, denbora luzez 10 urte zibili da abesti batean bere kamiseta kendu eta titiak erakusten, eta Murtzian zen Pridearen edo arrotasunaren festa batean, hori egin zuen eta poliziatek erabaki zuen oholtzara igotzea eta ari esatea kamiseta jartzen ezpazuen lei de seguridad ciudadana delako horren baitan, atxilotu egingo zuela. Salak eta jarri zion, nahiko egoera itxusi eta arraroa bizi izan zuten, eta gaur bertan egin behar du deklarazioa fiskaltzaren aurrean polizia horren salaketaren ondorioz. Eta gogora ekarri dut aurreko astean, Aixak edo nintzak euren bularrak erakutsi zituztenean, zenolako komentarioak irakurri ditugun ondoren. Eta komentario horren egileak denak gizonak ginen. Eta Rocío Saizek esan duenean fiskaltzara joan behar duela eta beldur dela, komentario guztiak ere gizonezkoek egin dituzte. Behintzat babesa adirazten ez zuten komentarioak. Eta hor sortzen dira, uste dut galduta dagoen genero baten bide hori ez, guk egin izan bagenu hori etzenukete ondo ikusiko, zakila atera izan bagenu, eta hemen sortzen dira batez ere patriarkatuak sortu dituen trakeskerietan akaso traketxen, azteko organo genital bat bularrekin konfunditzea. Bestetik ez konturatzea, bularrak bizitza soilik ematen duela. Bular batek ez du inor bortxatu, bular batek ez du inor hil, eta zakil batek bortxatu egiten du, zakilek bortxaten dute, eta zakilaren izenean eta gaizki ulertutako maskulinitate baten izenean agresioa gertatzen dira, erasoa gertatzen dira, beldurra sortzen da, eta hil egiten da herri honetan, herri aurreratu honetan. Emakume batek bere titi erakusten duenean guk gizonok anormalak baiginen, haritzea, komentarioak egiten, barre egiten, edo konparatu nahian hori guk zakila erakutsi eta ez erakustearekin, da pelikula honetan ezkarela ezer ulertzen ari. Eta tamalgarria da. Beraz, hemendik, ez dakit nire babesa behar duten, baina tira, gure babesa titiak erakusten dituztenei, askatasun aldarrikapen horiek egiten dituztenei, izan ere titiak erakusten badituzte, oraindik aldatzeko mundu bat dagoelako erakusten dituztelako, eta titiek ez diotelako inorri kalte egiten. Descontrolada por la ciudad cantando hardcore, con camisa y tacones altos, con la moral muy por encima de sus cuentos, como la de otras tantas putas que mueren callando. Yo ando cayendo ya, encallándome. Goizeko 10:26 dira, eta oraindik Goiuri Seizagandiaren maite duta behar dugu, baina ez dakit... Ez daukat? Ez daukazu? Horrek ez du balio. Behin donak esan zuen zilegia zela, maite dutik ez edukitza, eta Julenek batzutan erabiltzen du aitzaki hori bere maite duta ez elkarbanatzeko, eta
piritin, patatan, eta... Bai, eta esan genion Juleni horrek ez zuela balio. Jo, Beraz, ja. hasi pentsatzen Gata Katanaren kantu honek inspiratzen zaituen. Buscando una luz, yo invoco esta teba. Desde que Prometeo les mostró el truco del fuego, sometieron nuestro ego desde Atenas a Estambul. Tú y cuantos como tú contra estas dos titanides, corre ve y dile a aquel que no vamos a ser tan dóciles. Imbéciles se creen que son la élite, caerán por su propio peso cuando rescate a Eurídice. Lapídame, humíllame, si quieres ponme un burka, arráncame la voz y el clítoris pa' ser más pulcra. Cóndeme, tápame bien este escote impuro, no sea que te pervierta o te transporte al lado oscuro, no sea que te intoxique con mi chique de cianuro. La mujer es el diablo, eso seguro, ten cuidado. Vengo cayendo ya, encallándome mi propia guerra civil, como lo hiciste tratar, sin más que decir que aportar a la causa. Goiuri ez eizarandia zein da zure maite duta. Bale, badaukat maite duta. Nere maite duta da, gonbidatuek esaten digutenean gustora edo goxo egon direla bigarren kafean. Ze, bueno, gu saiatzen gara, goxo hartzen, jendea ondo tratatzen, elkarrizketak prestatzen, aldugun neurrian, baina gero ez dakizu, esaten badizute bai, baina bestela ez dakizu, ea gonbidatua gustora egon dan, ez den egon, hori ez, beti geratzen da sentsazio pixka bat arraroa, eta orduan gustatzen zait, komentatzen digutenean, gustora egon badira, behintzat egia esaten badigute, gustora egon direla, ze elkarrizketatu bezala ere, ez da erresa, guk ez diegu gure elkarrizketatuei ordaintzen, honea etortzeko eta kontatzeko ez dakit zer, edo ez dakit, bere borondate honez guk gonbitea bidaltzen diegu eta nahi duena etortzen da, eta noski ez dago inor behartzen, baina jendea etortzen da, moldatzen du bere eguna, honea etorri ahal izateko, musikari batzuk etortzen dira musika tresnekin, eta eskaintzen dizkidute abestiak, jendea prest dago kolaboratzeko gurekin, gauza kontatu, eta bueno, oso politia iruditzen zait, jendeak prestutasun hori erakusten duenean, gu saiatzen garela baita ere beraiek goxo hartzen, eta askotan magia hori gertatzen dela, eta gonbidatu asko, guztiak esan nahiko nuke, baina hori ez da egia, gonbidatu asko oso gustora egoten direla bigarren kafean, eta azkeneko egunetan esan digute hainbat gonbidatuk, bida ze ondo bigarren kafean, oze gustora, eta horrek ilusio egin digu, bai ez inoa. Bai, ilusio egin digu, eta atzonik jarri nuen Instagramen olentzero hori zapatiatxoa jarriko digula eurentzako. Baina nintzen beraietaz bakarrikari. Bueno, baina denentzako orduan, bale. Ez zapatia jarri behar ditugun. Maite ditugun musikariak izaten ditugu hemen, maite ditugun protagonista, lagun, sortzaile, militante, ekintzaile, denetarik izaten da bigarren kafean, eta orain txorkeztu behar dizueguna horietako bat da, musika egin eta nola egiten duen, hemen gure pianoaren baitan eta gure laborategian akustikoan egondako pertsona eta egondako proiektuak gaur atera du hauxe. Marabila hau, dantzan jarri naiz goizean goizetik. Bado, poliki. Baratzeko pikuak hiru txorten ditu, baratzeko pikuak hiru txorten ditu. Neska mutil gaztiak dantzatzen saiatu, lotxa hori galdu dantzatzen saiatu. Aiene, nik ere nahi nuke, aiene, salsa eta merengue. Aldapeko Basque Latin Jazzen berrien hause, askok ezagutzen duzuen kantua, eta kantuari buelta batez, 17 itzulipurdi eman dizkiote. Imanol Iribarren telefonoaren bestaldean dugu, Imanol, egunon, eta ongi etorri. Bai, egunon, inigo, eskerrik asko. Bueno, proiektua badator lan berriarekin, eta bia puntuan, hementxe du Asier gozategi zuekin kantuan, giro latinoak, jasa, euskal doinuak eta euskal doinoi bueltak. Esan daiteke esentzia mantendu duzuela, baina lan berri honek uste dut badakarrela euskal artistekin kolaborazio sorta bat ere. Bai, hori da, ez? Bai, bueno, damak, kigu ja urtetxo batzuk
bueno, euskal musikari zaten duzun bezala buelta batzuk ematen eta erritmo latinoekin eta jazz improvisazioekin eta harmoniekin eta hola pixkat bueno, nahazten, ez? Eta hortan jolasten eta bueno, buruan banuen hola nik pixkat espina bat jende asko hautsakin zehose egiteko eta pentsatzen duen zergatik ez bueno, lana indegu ezagutzen ditudan artistekin zergatik ez kolaborazio batzuk planteatu eta hola atera da diska hau. Diska hau entzuten jarraituko dut artetxo batean eta entzuleak deskubri dezala. Baratzeko pikuak hiru txorten ditu. Baratzeko pikuak hiru txorten ditu. Baratzeko pikuak zerruta gozoa. Gozoa gozategi. Irigoienetik plazara diska bikoitzaren aurrerapen kantua entzuten ari zarete eta kolaborazio sorta, Tigi Bizkagi, Inez Osinaga, Xabi Solano, Ixiar Jauregi, Arkaitz Bastarrika, Fran Delgado, Asier Gozategi. Gauza asko izango dira deskubritzeko lan honetan. Ez dakit dagoeneko disko osoak Imanol argitaratze datarik baduen, edo oraindik pixkanaka joango zareten hau bezalako aletxoak erakusten? Data zehatza oraindik ez dakagu, baina otsailean izango da, inoterien bueltan horri inguruan izango da. Segurazki presentazio ofiziala eta bai. Hala ere horren aurretikan, bueno, guk beste presentazio bat egingo dugu, izan ere Kubara jungo gea bi kontzertu eskaintzea eta plazara den diskau bertan Jazz Plaza Festivalean ere aurkeztea. Ze ona, Frank Delgado kubatarrare izango da zuen lan honetan, hortxe badago, Kubako musikarekin lotura, baina esango nuke zuen DNA-an ere badagoela, aurreko lanaren aurkezpenean ere azaldu genuen, bueno, egon dela, Latin musikarako hurbiltze bat zure aldetik eta taldearen aldetik, eta hori mantentzen du momentuz kantu honek eta esango nuke diskosoak ere, bai, ezta? Bai, diska guztia hildo beretik dijoa, bai, hau merengue dantzagarri bat da, beste batzuk salsa estiloan ere atakutugu, kumbiak, bolerotxo bat ere, eta bueno, gola denetaktik egongo da, eta bai, jendeak, egia zen nik uste nahiko dantzagarria izango dela. Aizu, Imanol, diskoa zoragarria da, bideoa zoragarria da, bueno, diskoa zoragarria izango da, oraindik kantu bat ari gara entzuten, baina aldapeko zuzenean gozatzeko taldeare bada. Ez dakite otsailean aurkeztuko duzuen diskorren arira, ari zareten, edo hariko zareten zuzenean, bueno, lan hau eskaintzen, baute duzuen zerbait lotuta, Kubatik bueltan, esan nahi dut, Kubara gustora joango ginetek ezuek ikustera, baina, igual, errealistago izango da Euskal Herrian ikusten bazaitu zeu. Bai, hori da, Kubakoa, bueno, guretzat izango da, eta kubatarretza, eta, bueno, bertan ditugun lagunentzat, baina bai, Euskal Herrian oraindik ez dugu data zehatik, bertan, bueno, hortan lanian gaudea data batzuk lortzen ditugun, eta, bueno, taldea pixkat ere, gero hau defendatzeko holtza gainean ere, inkorporazio berriren bat ere segurazki izango degula, eta hortxe gabiltza lanean. Hau zuzenean defendatzea ala ere, ikusten ari garenagatik, kantu hau zuzenean grabatutakoa da, Imanol. Behintzat gehientsuena, gero egongo ziren rekordin batzuk, baina bideoan behintzat gure entzuleek, bueno, streamingez ikusten gaituztenek ere, ikus dezakete haize sekzioa, pianoa, bateria, perkusioa, hori guztia behintzat batera gertatzen dela, ez? Bai, hori dena, bueno, batera egin genuen, ontan, bueno, big kapetan egin genuen, ez? Batzuk baseak alde batetik, eta gero aizezkoak eta ahotsak gero beste batetik grabatu genituen. Baina bai, guk egiten dugun gehiena, bueno, egiten dugun guztia aurreko atiska bezala ere, dena zuzenean grabatu dugu, azkenen jazz komponente hori ere daukagu ez, eta gure arteko interakzioak ez dago dena guztiz itxita, orduan gure artean ere jolasten dugu, eta hori transmititzea gustatzen dugu ere. Zeona Asier Gozategiren kolaborazio hau, Imanol Iribarren uste dut otsaietik aurrera badugula itzordutxo bat hemen gure elkarrizketa akustikoetan. Zuek aukeratu formatu eta modua, eta gu moldatuko gara, baina gonbitea hemendik luzatuta dagoeneko. Bai, eskerrik asko, aurrekoan ere oso guztua egon ginean, eta bai, gogotsu berriz bueltatzeko. Besarka da estu bat eta izan ondo. Bai, berdin, eskerrik asko. Hemenik izan digute, Álvaro Jarauta tromboiean, bai, eta Asier Ardaiz trompetan, eta, bueno, haze talde puxka,
Eta ze hona den batzutan, horrelako kantuak agertzen direnean, lagun zaharrak ikusten dituzula, ara, bizirik dago hau ez, eta hemen txatean Maialene jarri digu, Albaro Jarauta tromboiean, bai, uste dute denok ere topatzen ditugula horrelako lanetan, aspaldiko lagunak eta ze musikari puskak. Entzun azken tartetxo hau eta bagoaz aurrera, Baratzeko pikuak. Baratzeko pikua, ze fruta gozoa. Tantza izan dadila, borondatezkoa. Baratzeko pikuak, Euskal Herriko sua. Baratzeko pikuak, Barandan alaitxea. Baratzeko pikuak, Da porru patata. Baratzeko pikuak, Gerra eta pakia. Baratzeko pikuak, Azetuta banua. Baratzeko pikuak, Egingo den toiua. Baratzeko pikuak. Ze gozoa eta ze ona, hemendik Maialen Tellabidek esan digu, Albarok nerekin ikasi duta. Bueno, ondo da. Ez digu txatari kaso edo jaramon gehiagirik egin, eta hemen gauzasko dauzkagu kontatzeko, Bueno, Gorkak esan digu, hementxe daola, bere maite dut adala, Goratxi Izorra, eta hasten direla bere gabonetako planak. Bueno, iaz gogoratzen zeaten nola ospatu genuen 500. saioa, ze ona, bai, eta gaur 681 daukagu. Denbora nola pasatzen den. Bai, ez da egit, igual 750 pase egin barko dugu eta 1000 ospatuko dugu, ez? Eta 750 ospatu gabe utzi? Ez da egit, zer diozu, mai, hori ere ospatu behar dugu? Dena ospatu behar da, edozina itzakia hona da, zehose ospatzeko. Bueno, vale, Indioker gaur ez dago errenterin santoton dabil, edo jartzunen, ez dakigun ondabilen. Ea zenbat followers gaur ez dago inor txatean, bai, hemen dabiltza Maialenek egunon, hau zein da, Maialen Tellabid, ez da, bai, behatzi bat UBM6, izen xelebrea dauka. Zemuz zure txakurra nahiko gibuna txateko konversazioak, hobetzen dago poliki-poliki, baina ez dakigu oraindik margena duen hobetzeko. Ai, ama, bueno, hor da biltza, animali eta etxeko, bueno, etxeko eta zizketan, ze animaliak etxeko bihurtzen ditugu eta laxe maite ditugu, espero dugu zuen animaliak ere. Ondo egotea, goizeko 10:29 minutu eta ja behin izenak esaten hasi garela, aldapeko bas latin jasorretan Imanol Iribarrenez gain, Eba Katala dago kongetan, Manu Pinzon baterian, Arkaitz Bastarrika basuan, Patricia Mantxeño ere basuan, Peio Irigoyen txistu, trompeta, dultzainan, Asier Ardaiz trompetan, Albaro Jarauta tromboian, eta Inigo Korao tromboiarekin. Pentsa, haze talde puska, eta ora aipatu ez ditugunak, esaterako Asier Gozategi ere kantuan, aipatu ditugun kolaboratzaileak, bueno, gauzasko. Guk aurrera egingo dugu, goizeko 10:40 minutu izateko, 8 segundu falta diren honetan, egingo dugu aurrera, hementxe, bigarren kafean, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Hemen esan digute, Asier Ardaizen diska jarri beharko zenuketen noizbait superpolita. Asier Ardaizen diska jarri izan dugu bigarren kafean. Behin baino gehiagotan gainera. Baina ez dago gaizki gogorazpena, ze aspaldi ez dugu jarri. Hori egia da. Eta bagoaz aurrera esan da bezala, segituan Izortze Santinekin izango gara hain zuzen ere, zientzia giroan murgiltzeko. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Eta 2024an, gararen 25. urte urrunean, etorkizuneko artefaktua jarriko da martxan. 1977an egin sortu zenetik, gaur arte pertsona eta herri gisa unkitu gaituzten albisteak gogora ekartzeko dinamika.
2024ko egun bakoitzean, guztiok markatu gaituzten gertaerak, albisteak, argazkiak eta azalak argitaratuko ditugu. Gure herrian egin den memoria kolektibo ariketa handiena egingo dugu. Herri hau, desberdina izango litzatekelako egin Euskadi Informazion edo gara ez balira horregon. 2024an artefaktua, etorkizuna egunik egun. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Winter city side, crystal bits of snowflakes all around my head and in the wind. I had no illusions that I'd ever find. Urteko azken agun hauetan leku askotan ikusten dira urteak emandakoaren inguruko zerrendak. Izan kanturik entzunenak, gehien irakurri diren liburuak, herrialderik bisitatuenak, eta horiekin batera urte berriari begirako erronken zerrendak ere hasten dira agertzen. Osasuntsuago egoteko zer egin, zoriontsuago nola izan, zein leku bisitatu. Zientziaren ikuspegitik ere egiten dira antzeko gauzak. Eta horixe hartuko dugu izpide Izortze Santin Gomez Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta ikertzailearekin. Berarentzat ere, 2023ko azkena izango den kolaborazio honetan. Big in Japan. All right, bathe and I'll sleep by your side. Eta Kanadatik iritsi berritan dugula, eta antxe ere zientzia giroan ibili dela agurtuko du gaur gure zientzia kolaboratzailea. Izortze Santin, egunon eta ongetorri. Kaixo, egunon. Bueno, badakigu esan da bezala, Kanadan izan berri zarela, kongresu batean, eta kontatu daitekeen, edo konta iguzu zertan ibili zaren bertan? Bai, noski kontatu dezakegula. Berez da Keystone Simposia bat, oso simposion oso garrantzitsuak izaten dira, gai ezberdinetakoak, eta konkretuki izan garaan, RNA-aren inguruko ikerketak aurkeztu dielako, ez? Eta, askotan hemen irratian komentatu izan dugu, gure gaixotasunak ikertzen dugunean, RNA luz eskodetzaietan zentratzen garela, eta, hain zuzen ere, kongresu honetan horren inguruko informazio asko jaso dugu, idei pila batekin etorri gara proiektu berriak abian jartzeko bagian 2024 urtean. Egia esan ez da makala eta beti hortxe zabiltzate. Bada ikerkuntzaren, ez dakit, ardatzetako bat edo ezaugarritako bat, ez? Beti zabiltzatela Izortze elkarbanatu, elkar ezagutu, elkar ikasi horretan, eta azkenean kongresu hauek, joan etorriak, badirela nolabait etengabe aldatzen ari den zientziaren mundu batean, behar den tokian egoteko beharrezko zerbait, ez? Bai, ezinbestekoa da, ez? Azken finean, askotan kongresu hauetan entzuten dituzu txarla batzuk, agian zure gaiarekin zerikusi handia ez dakatenak, baina entzuten ere zure gaiara ekarri ditzazkezun zenbait ideia hartu ditzazkezu, ez? Eta baita ere egune hauetan oso garrantzitsua izaten da beste ikertzaile batzuekin interakzioak sustatzea, azken finean, adibidez gaixotasun baten kontrako tratamendu bat aurketu nahi baldin baduzu, disiplina ezberdinetako pertsonekin interakzionatu behar duzu, kolaboratu behar duzu, eta orduan horrelako lekuak, lekua ematen dizuten zuzten ere horrelako kolaborazioak lortzeko, ez? Eta orduan, oso garrantzitsua da ikertzaileen arteko ideiak eta elkarbanatzea nolabait.
Tira, aipatu du lehenago ere, zerrenden kontu hau, eta Nature aldizkariak 2024an martxan jarri daitezkeen entsegu klinikoen zerrenda bat egin du. Askotarikoak dira eta gaixotasun ezberdinak tratatzeko balio dezakete. Hasteko izortze, entsegu kliniko horien aurretik ikerketak beste hainbat fase izaten ditu. Ikerketa preklinikoak edo deitzen zaienak. Zeintzuk izaten dira fase horiek edo azaldu guzu pixka nolakoa den prozesu hau? Bueno, edo zein farmaka, gu orain osagutza ditugu farmako asko, ez, gaixotasun asko tratatzeko, txertoak, eta bar, ez? Baina horiek merkataratu aurretik, ikerketa asko egin behar dira, ez? Eta ikerketa horieri, deitzen zaie, ikerketa preklinikoak, hain zuzen ere, ez direlako gizakiak erabiltzen, ez? Ez dizkiegulako farmako horiek gizakei ematen. Ikerketa preklinikoen parte garrantzitsuena, oinarrizko ikerketa izango litzateke, bai? Oinarrizko ikerketan azkenean zer da egiten dena? Gaixotasun hori eragiten duten geneak, proteinak, bidezidor molekularrak zeintzu diren identifikatu. Hori da garrantzitsuena. Zerbait tratatu behar baldin badugu, lehendabizi jakin behar dugu gaixotasun hori zergatik garatzen da. Eta hori askotan urte askotako lana izaten da. Orduan, esango nuke oinarrizko ikerketan, badakizute oinarrizko ikerketaren apologoa naizela, beti nagoela horrekin ez, baina egia da oso garrantzitsua dela. Ez dira berehalako emaitzak, baina lortzen diren emaitzak ezinbestekoa dira gero aplikazio auki dezaketen farmakoak, txertoak edo bestelako estrategiak diseinatzeko. Normalean hori izango litzateke lehenengo pausua. Gaixotasun hori nola sortzen da. Eta horren inguruko informazio guztia lortzea. Azken finean, itu terapeutikoa deitzen dienak identifikatzeko, ez? Gu gene hau badakigu mutatuta baldin badago, proteina hau ez duela ondo funtzionatzen, orduan gure itua izango da proteina hori inhibitu, aldatu, edo proteina horrek aktibatzen dituen bidezidorrak modulatu. Orduan, urrengo parte batean, farmakoa bera bilatu beharko genuke, bidezidor molekular hori edo proteina hori modulatzeko. Eta normalean hor azten gara lan egiten animalia ereduekin, ez? Ohikoena izaten dira saguak baina ikerketa aurrera joan ahala, segurtasuna eta eginkortasuna ere nolabait zehazteko, animalia handiagoekin ere lan egiten da, primateak, gizakiaren antzekoagoak dienak, ez? Hori urte askotako prozesua izaten da. Hau guztia izortze, aurreko fase horretan ikerketa preklinikoan legoke, edo ja animalietan frogatzerakoan entsegu klinikoetan gaudela esango genuke, hor galdu naiz pixka bat. Ez, ondino preklinikoa izango litzateke. Entsegu klinikoa bakarrik esaten zaio, gizakietan farmakoa ematen hasten banean. Beraz, behin fase horiek egin da, aipatu ditugun froga horiek, animalietan frogatuta eta bar, ikerketa prebi hori edo prekliniko hori amaitutzat emango litzateke, eta entsegu klinikoetara iritsiko ginateke. Hori da, entsegu klinikoetara iritsiko ginateke, orduan, farmako edo txerto hori, edo bestelako, motan beritze egingo dugu, baina bestelako entsegu kliniko batzuk ere existitzen dira farmakoak eta txertoak ez dituztenak, baina normalean horiak izakia sartzen da jokoan, Eta kasu honetan, baita ere fase ezberdinak ezagutzen dira. Nik uste dut, pixka denok adituak egin ginela honen inguruan, COVID-19aren txertoen fase kliniko hori, edo entsegu klinikoaiak martzan jarri zirenean, baina berez lau fase izango lirateke. Lehenengo fasean, gizaki ematen zaio farmako hori edo txerto hori, baina izaten da talde oso txikia. Normalean 50 pertsona inguruko taldeak izaten dira, eta hor garrantzitsuena da alde batetik dosia zehaztea, saiatzen da ahalik eta dosi altuena ematen albo ondorioak edukiko ez dituena, orduan hor ere nolabait segurtasuna zehaztu egiten da, eta behin hori pasa dela, bigarren fasera pasa daitezke. Zer da garrantzitsuena lehenengo fase honetan? Hori, dosia zehaztu ezakegula ikusteko benetan lortu nahi dugun efektua lortzen dugun, baina kasu honetan nolain pertsona gutxi sartzen diren talde horretan, egongo balira albo ondorio oso arraroak ez genituzke ikusiko, Bigarren fase batean, egiten dena da ikustea benetan
erabaki dan dosi horrekin gaixotasuna tratatzeko edo ekiditzeko nahikoa ote dan, ez? Eta horla taldea pixka eta handiagoa izaten da. Horazten gara ikusten benetan tratamendua, benetan funtzionatzen duen ala ez, eta baita ere, albo ondorio, arraro horiek agertzen hasi daitezke nolabait, ez? Azken finean, pertsona gehiagori ematen diegulako. Hala ere, hemen ere taldea ez da izaten oso handia, 100 pertsona ingurukoa izaten da. Eta gero, 3. fase batean, orduan ja bai, talde handiago batean egiten da, milaka pertsonetakoa izan daitekena, eta 2 talde konkretu erabiltzen dira. Placeboa emango zaien pertsonak eta tratamendua jasoko dutenak, ez? Eta hor ja, benetako, esan dezagun, segurtasunaren eta eraginkortasunaren zehaztapena egin daiteke, ez? Eta gero ja hori pasako balitz, eraginkorra dela ikusiko balitz, eta ikusiko balitz segurua dela, orduan ja bai, 4. fasean sartuko ginateke, farmakoa eskala handian produzitu, merkataratu, benetan gaixotasuna daukaten pertsonei eman, eta hor ez da bukatzen asuntoa, 4. fase horretan farmakovigilantzia deitzen den hori mantendu egiten da. Bai? Zeia milioika pertsoneri ematen ari diogu farmako hori, eta hor bai oso arraroa diren eta larriak izan daitezke albo ondorioak argitu daitezke, eta noski hori ere nolabait monitorizatu behar da urteetan zehar, ez? Hori izango pizka bat faseak. Hor, azken fase horretan aipatu duzu ez, zeia sendagaia edo produktu hori eta placeboa banatzen den horretan, ze portzentaietan edo ateratzen dira ondorioak, esan nahi dut. Gerta daiteke hobekuntza bat placeboan eta hobekuntza eza produktu edo sendagai hori ematen denean, edo normalean oso argia da eta ia erabate betetzen den zerbait da. Ez dizut esan portzentaia, ez dakit portzentaia, baina egia da 3. fasera iristen diren medikamentu asko hor geratzen diela, ez? Ez delako ikusten eraginkorra dienik pertsona kopuru handitan erabilita, edo baita ere gerta daiteke, segurtasun aldetik arazoak aurkitzea, ez? Eta segurtasun aldetik arazoa dauden bezain pronto, 3. fase hori bertan bera geratzen da, eta orduan produktu hori ez da sekulan merkataratzen. Minutu gutxi batzutan tartea egingo dugu informazioari heltzeko, baina, ondoren jarraitu egingo dugu Izortze Santinekin hizketan. Aipatu dugu Nature aldizkariaren zerrenda hori. Ez dakit hor nolako entsegu klinikoak dauden Izortze eta zerk eman dizun arreta edo zerk deitu dizun atentzioa? Baitu, ni oso ohituta nago irakurtzera entsegu klinikoen inguruan badez ere medikamentuena edo txertoena, ez? Azken finean ni biomedikuntzan lan egiten dudalako eta hori delako nire gai nagusia, ez? Baina horra aipatzen duzun zerrenda horretan 11 entsegu kliniko aipatzen dituzte eta batzuk oso ezberdina dira. Batzuk adibidez inteligentzia artifizialan oinarritutako diagnosi estrategiak aurkezten dituzte. Beste batzuk gehiago igual gizarte zientziekin erlazionaturikoa dira, ez? Ni konkretuki hiru ezberdin aukeratu dituzu aurkezteko, 3 beraien artean oso ezberdina dienak. Ados, lehenengotik abiatuko gara, ondo bat dituzu? Bale, lehenengoa bai dago lan eremuarekin erlazionatua, ez? Askoz erosoago sentitzen naiz eta askoz hobeto azalduko dizuedalako. Eta da, hiperkolesterolemia familiarra da tratatzeko edizio genikoa, bai? Hiperkolesterolemia familiarra izenarekin ja ulertzen dugu zer den, baina azken zenean da pertsonak kolesterol maila oso altua dituztenak, oso ohikoa da, 300 pertsonetatik batean agertzen da hiperkolesterolemia familiarra, eta ondorioz esan daiteke heredatzen den gaixotasun genetiko ohikoena dela. Bai? Dakizuen bezala, kolesterola oso altu izateak kristolako arazoak ekarri ditzake, bihotz arazoa, zirkulazio arazoak, orduan, esan daiteke zerbait, epe luzean mantenduta arazo larriak ekarri ditzakena. Orduan, hiperkolesterolemia familiarrean mutazioak ematen dira gen batean, PCSK9 deitzen dana. PCSK9 da proteina bat egiten duena dela, zelulen gaineazalean dauden kolesterolaren hartzaileak
izkutatu bezala, bai? Orduan hartzaile horien dentsitatea txikiagotzen du. Zer da gertatzen da hartzaile horiek ez baldin badaude? Zelulek ezin dutela kolesterola hartu odoletik, eta orduan kolesterola metatzen da odolean, eta hortira etor arazoa, bai? Orduan, etxe honetan egiten dutena da, hain zuzen ere, gene horretan mutazio bat sortu CRISPR deitzen deneko teknika bati buruz, baten bitartez, horri buruz noizbait hitz egin dugu ere hemen, eta proteina hori inhibitu egiten dute. Orduan, hartzaileak mantentzen dira gainazalean, kolesterola barneratu dezakete zeluletan eta kolesterol hori metabolizatu. Bai? Hemen zena diferentzia bestetan hitz egin dugun edizio genikoarekin konparatuta, hemen in vivo egiten dela. Hau da, kasu honetan, hiperkolesterolemia daukan pertsonetan sartzen dizkiete partikula lipidiko batzuk, partikula lipidiko horietan badaude bi RNA molekula, RNA molekula batek egingo duena da edizio genikoa egin, mutazioa daukan gene horretan, eta beste RNA molekula bideratzen du edizioa genikoa egingo duen RNA hori justo gene horren puntura, lokalizaziora. Eta hori egiten da gibeleko zeluletan. Azken finean gibeleko zelulak dira kolesterola gehien metabolizatzen dutenak. Orduan kasu honetan pertsonari sartzen zaio, injekzio baten bitartez, sistema hori edizio genikoa emateko. Eta, hasi dira, proba hauekin, hasi ziren pasadan urtean, ikusi zuten funtzionatzen zuela, parte hartzaileen 95%ean edo kolesterola nahikotxo jeisten da. Hor ere, arazo txiki batzuk egon dira, entsegu klinikoan 2 pertsona hil egin ziren, ikerketen arabera badirudi ez direla albo ondorioak izan, ze pertsona horiek kolesterola oso altua zekatenez, bihotzeko arazo larriak zituzten, orduan badirudi hortik dijoala, baina badirudi entsegu kliniko honek arrakastatzu bezala izendatu daitekela eta seguruenik 2024 urtean ere honekin jarraituko dutela. Beraz, hiperkolesterolemia familiarra, tratatzeko ikerketa edo prozesu hau ari gara aztertzen. Beste bi ere baditugu aztertzeko, baina segituan etenaldi egin barko dugunez, izortze, tartetxo bat egingo dugu, segituan izango gara gure lankidekin informazioaren ari heltzeko, eta jarraituko dugu beste biak aztertzen ondo baderitzuzu. Ados, oso ondo. Maybe you want her, maybe you need her, maybe you had her, maybe you lost her to another. I'll tell another. Hortxe bagara goizeko 11etara bidean, eta goizeko 11ak iritsita informazioari heldu behar diogu, Egoi Belategi lankidea prest dugu dagoeneko, beraz, Egoi Belategi, egunon? Egunon, baita zui ere, abenduaren 21 esan duzu ziur asko, San Tomas Azokan gaurkoan Euskal Herri luze zabalean, besterik gabe gogora ekartzea eguerdiko 12etatik aurrera, lehenik eta behin konexio labur batekin, eta eguerdiko 12ak eta 4 aurrera bete-betean, Donostian eta Bilbon izango garela, San Tomas egunak dakarren giroaren berri emateko. Mantendu, sintonizatuta beraz, irrati hau. Eta irrati honetaz hitz egiten, zabal dezagun begirada proiektu komunikatibo osoaz ere hitz egiteko. Egunotan gara egunkaria hartu izan baduzue, naiz.eusen, sartu, ala, irratia entzun da jakingo zenutelako artefaktua izeneko elementu bat badatorrela. 2021ko maiatzean etxe honetako arpidedun askok agenda bitxi bat jaso zuten QR askorekin. Orduan elementu honek ez zuen erantzun askorik. Heldu den urtarrilaren 1etik aurrera zalantza guztiak argituko dira. Artefaktuaren aurreikuspen bat jaso nahian garako zuzendari Iñaki Sotorekin hitz egin dugu. Artefaktua egin egunkaria duela 47 urte sortu zenetik bizi izan ditugun une garrantzitsuenen bilduma periodistikoa da, baina baita naiz eta garak
bere arpidedunei eta Euskal Herritarrei orokorrean eskaintzen dien gonbidapen bat, memoria kolektibo bat eraikitzeko Iñaki Sotok berak azaldu digunez. Alde batetik egongo da, gure lana, kazetari lana, alegia berreskuratuko ditugu 47 urte hauetan egin jaio zenetik, egon diren berri nagusiak eta argitaratu ditugun arrebitxiak ere, eta horrekin batera gonbidatzen dugu batez ere gure komunitatea, arpideak, baina baita erakundeak eta kolektiboak ere, ekimen kolektibo honetan parte hartzera, ez? Memoria ekimen kolektibo zabal bat izango da, masibo bat, eta ideia da jendeak berreskuratzea 47 urte hauetan gertatu zaion eta nola bizi izan duen. Azken batean honela osatzen delako memoria bat derrigor partziala izango dena, baina aldi berean ere emango duena irudi bat erreala Euskal Herria azken mende erdi honetan izan denaren irudi erreal bat. Esan dakoa, urte berriarekin batera, argituko direla zalantza guztiak hementxe eduki duzuela lagintxo bat besterik ez, arratsaldeko orduetan sakonean begiratuko diogula Iñaki Sotorekin batera, haren gauzarketekin batera, artefaktuak ekarriko duenari. Amekak eta 2 minutu ditugunean, besterik gabe, errepidetara begira jartzea, alde batetik aipatzeko amaitutzat jo dituztela istripu baten ondorioz, N bat errepidean Lazkaon sortutako autopilaketak, baina bada beste korapilotxo bat une honetan, A bat errepidean kasu honetan Gasteizen eta Madrilerako norantzan, bertan bilelanak egiten ari dira aste honetan eta berriz ere errei bat istiaren ondorioz 4 kilometrotako autopilaketak osatu direla puntu horretan jakinarazi du trafiko zuzendaritzak. Puntu horretan beraz, pazientziaz gidatu mesedez. Onaino, esan bezala eguerdiko 12 aurrera bete-betean San Tomas giroan murgilduko garela eta bitartean gozatu bigarren kafeaz. Eskerrik asko egoi belatiki, hausi azken ordua eta San Tomas giroa aipatu dugula, minutu gutxitara Iker Gurrutxaga lankidearekin ere zuzenean bat egingo dugu Donostiako hirian dagoen giro ezagutu eta antza denez, Goiuri, zera, gaurko erregina ere ikusteko aukera izango dugu bideo diez. Bai! Hala esan digu. Xixili! Xixili. Lo egongo da bien. Bai, esan du geldi, lasai. Hombre, noski. Osea... Xixilik 350 kilokin ziurrenik edukiko dugu hiperkolesterolemia familiarra, ezta? Pentsatzen du. Seguro baietz. Tira, aipatu dugu Izortze Santinekin bagenituela, edo aukeratu dituela, aipatu ikerketa horrek, edo aipatu publikazio horrek egin dituen, zerrendatutako entsegu klinikoetatik aukeratu dituela 3, lehenengoa hiperkolesterolemia familiarraren inguruan aritu gara, Xexilik izango duen edo ez hori, baiestatzeke utziko dugu irean, pixkate norberak nahi dituen ondorioak ere atera ditzala, baina baditugu beste bi ere Izortzerekin aztertzeko Izortze. Bai, bigarrena pixkat ezberdinagoa da, eta da inteligentzia artifizialaren erabilera biriki minbiziaren diagnostikorako. Eta oso interesgarria iruditu zait egia esan, eta ustotos ere oso aplikagarria izan daitekela mundu osoan zehar, bai? Biriki minbiziarekin gertatzen dena da oso garrantzitsua dela diagnostiko goiztiarra egitea. Minbizi gehienetan, baina honetan bereziki, bai? Eta gehienak, 3 laurden edo, normalean, 3. edo 4. fasean detektatzen dira, baina normalean, pixka berandu izaten da, tratamendua komplikatzen da, eta pronostikoa ere, nahiko txarra izaten da, ez? Eta nik hau irakurtzen ikasi dut, biriki minbiziaren diagnostikorako normalean 2 proba egiten diela, lehenengo egiten da X-izpien bitarteko radiografia bat, eta behin hori aztertuta eta analizatuta egiten da tomografia bat konpunterizatua, bai? Nik uste dut eskaner antzeko bat izaten dela, eskaner bezala ezagutzen duguna, bai? Eta kontua da, X-izpien radiografia aztertu behar dutela erradiologoek, eta behin beraiek aztertu dutela, eta beraien emaitza, beraien informea egin dutela, orduan ja erabakitzen da, tomografia egiten da, edo ez dan egiten, bai? Eta normalean hor, denbora asko pasa egiten da.
radiografia egiten dutenetik, bigarren proba hori egiten denera arte, ez? Orduan hemen egin dutena izan da, Erresuma Batuan, entzegu kliniko honekin hasi, eta egin dutena da, 150.000 gaizoen diagnostikoa aztertu. Bai? Eta ikusi dutena izan da, erabiltzen baldin badute inteligentzia artifiziala lehenengo radiografia hori aztertzeko, diagnostikoan askoz denbora gutxiago behar dutela. Gutxienez, 50% jaisten dela diagnostirako denbora. Ez? Uste dut esaten zutela 63 egunetatik 32 egunetara. Orduan, klaro, askoz azkarrago egiten da diagnostikoa, eta hori ere oso garrantzitsua da, azken finean, pertsona horien pronostikorako, ez? Orduan, bueno, nik uste dut hau adibide ederra dela, inteligentzia artifizialarekin egin daitezkeen gauzena, ez? Bai, hoi esan behar nuen, Unai Elordi Hidalgo etortzen denean, hitz egiten digu adimen artifizialaz, eta askotan aipatzen du berak gauza batzuk beldurra ematen diotela, bereziki lege faltak eta horrelako kontuek, baino beldurra ematen diola beste aldetik baita ere demonizazioak adimen artifizialaren aurka sortzen ari den ez jarrera negatibo honek, eta begira horrelako kontuek erakusten digute alde honak ere badituela. Bai, eta askotan Unai Elordi berak hitz egin izan digu, ez, medikuntzan aplikatu daitezkeen adimen artifizial errekurso horietaz, eta nola diagnostikoan zenolako laguntza sortzen duen izortze, eta zuk diozuen bezala, 150ko alde horrek izango du, ez dakigu portzentaietan oraintxe zehazki zenbat, baina bizitza esperantzaren, pazientoien bizitza esperantzaren igoera portzentual handi bat ere, beraz, oso berri hona da, ez, eta honeko espazio horietan ere, teknologia berriak eskintzen ari diren aurrera pauso hauek. Bai, era bat ados, entzegu kliniko hau oraindik ez da bukatu, eta seguruenik 2024 urteko uztailera arte usten dut jarriko dutela aztertzen gaizoen diagnostiko prozesu horiek, eta emaitzak ateratzen direna, aukera aukiko dugu ikusteko benetan zenolako eragina daukan bizi daupenean. Tira, aipatu dugu bigarren aukera hori, esan da bezala, entzegu kliniko horietan, Nature aldizkariaren zerrendan agertu diren entzegu kliniko horietan hautatu dituen 3etatik bigarrena, eta bagoaz 3garrenarekin izortze. Bai, hau esan bezala leheno, gizarte zientziekin gehiago erlazioa daka, orduan ea gaitasuna dakadan behar bezala azaltzeko, zeneri ere oso interesgarria iruditu zait. Hemen kasu honetan da, ere Erresuma Batuan egindako interbentzio estrategia bat, abusuak pairatu dituzten umen buru osasuna zaintzeko edo betzeko eta ikusi dutena izan da, etxean abusua pairatzen duten ume asko, azkenean joaten dira gizarte zerbitzuen zaintzapeko etxeetara, bai? Eta hor bizi diren umeak, normalean, buru arazo gehiago izate dituzte etorkizunean, bere buruaz beste egiteko probabilitate gehiago, eta barez. Orduan beraiek egin dutena izan da, diseinatu beste estrategia bat, ohikoa diren gizarte zerbitzu horiekiko erlazioa eduki dezaketenak, baino ezberdina dana, eta biak konparatuko dituzte. Konkretuki beraiek egingo dutena da interbentzio estrategia bat, hartuko dituzte gizarte zerbitzun zaintzapean dauden 1.000 ume, 0 eta 5 urte tartekoak, eta egingo dutenak izango da, ume horiek iristen direnean gizarte zerbitzuko zaintzetxeetara, proposatuko diete ume horien familiei interbentzio prozesu bat. Azkenean ikusteko, familia horren egituran zeintzu diren dauden arazoak eraman dutenak horrelako abusuak eragitera. Eta ikusita zein dan egoera, saiatuko dira neurria jartzen, familia horietan egon daitezkeen arazoi aurre egiteko. Denbora horretan zehar ikusiko balute benetan beraien interbentzioa efektua eduki duela, gomendatuko lukete ume hori berriro bere familiarekin bueltatzea etxe horietan geratu beharrean. Eta ikusiko balute neurriak ez dutela eraginik, logikoki adopzioa gomendatuko lukete, ez? Baina beraiek uste dute ume horiek benetan familia dauden arazoa konpondu badaitezke eta beraien familiarekin bueltatu badaitezke, etorkizunean osasun arazo gutxiago izan detzaketela. Antzematen non dagoen
Izortze Santin, plazar bat izan da, eta egia esan, ekarri ditugu 3, baina pentsatzen dut zerrenda horretan ere, egongo direla ez, 3 hauek bezain interesgarri, edo behintzat oso interesgarriak diren besteen beste, beraz, norbaiteke nahiko balu Nature aldizkariaren publikazio hori bilatzea besterik ez du, eta akaso hemen Goiuri eta biok baino zientzia girotan, ez dakit mai nola bilen, baino adituagoa, jaioagoa den jendeak ere, gustora irakurriko ditu xehetasun guztiak, eta hortxe izango dute, baina esan da bezala egongo dira, ez, 3 hauetaz gain ere, interesgarriak diren bestein bestez. Bai, denak dira interesgarriak eta animatzen zaituztet irakurtzea, nahiko modu divulgatiboan idatzia daude gainera. Ederki Izortze Santin, mila esker, urte berrian ikusiko dugu elkar, datorren astean bigarren kafeak ja jai hartuko du, eta tira, urtarrian egingo dugu itzordu berria. Bai, urte berri ondan hori. Aio. Berdin, zaindu. Eternal egan bat doa desagertu baino lehen ez duta antzematen non galdu zen argi ura ez da ulertzeko ala irauteko gai. Bidean saiatua den arren baleki nola. Bidean saiatua den arren baleki nora. Zergaitik gauden, zergaitik gauden, zergaitik aurden ez dakit. Gauren Gartxotun Zainen proiektuaren bidean kantu honekin, egingo ditugu hurrengo segundutxoak eta bagoaz Donostiaren erdigunera, Iker Gurrutxaga lankidearekin bat egitera. Zergaitik aurden ez dakit. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Santo Tomaseko feria, txorizkoa. Iker Gurrutxaga dagoeneko kantuan ikusten dugu. Iker, zu agurtzeko lehenengo esaldia hauxe da. Nagusiago, Iker, nagusiago. Eta ez naiz teledon, ez naiz teledon berria, badezpada, aterketa guztien hauelako diot. Bai, nagusi nago, eta nagusi dagoena, ez dakit kamara biratzen, baina zuek akaso hor, ikusten duzen hor dagoen? Ikusten dugu, Duela 5-6 minutu, planoan utziko dugu, duela 5-6 minutu altxada, amaiketako egitera, nik uste, amaiketako egitera altxada, eta hortxe dago, gozo bere 340 kiloekin, eta, egiari zor, lasai ikusten dugu, baina lasai dago giroa, Donostian, ez dabil alako jende multzorik, ez okendo plazan, ez hemen ez Gipuzkoa plazan, eguraldi makurra ere bai, horregatik nago, hola, atarkiarekin, kenduko banuke politagoak, aso, itxabe, segundo bat ezkendu ningu dugu. Bai, politagoak aso, ze oraintxe bai aukera badagoela, betikoa jendea zerretu zain, hori egiten. Baina bai, hemen, ikusten da, ume pila bat, Sisiliri begira, zentru hau delako, baina ez hau bakarrik, eskak, aldenduko nahiz hemendik, eta erakutsiko izatea ere, hemen plaza berrian, ze plaza berriak 300 urte, horrela dio kartel batek hemen, fruta postuak, verdura postuak, badirela, bestelako kontuak ere, Donosti alde honetan, Egia da, txukuna, hemen propagandarik ez zuen, baina.
Ez, jendetza ez dela ikusten, eguraldiak ere bere eragina du, euria, utzut Euskal Herri ia guztien euritan garela, itxaso ere bortitz, ikusi dut 4 metroko olatuak zeudela gaur, beraz paseo berri inguru horretan eta giroa ere ez da izango, baina tira, txoixo mokadutxoa eginda eta paseotxo bat emateko moduan behintzat bazarete, eta amaiketakoa egin du Xexilik, baina Iker Gurrutxaga lankideak ere egingo zuen amaiketakoa? Ez, iritsi berri ez delako, Amarra bosutxen estudian nengoen, igaran. Iritsi aparkatu, ikusi hor ez dago poltsikoa, hain beste diru gastatzeko. Taloaren prezioa, bota, apustuak, zenbatean dago taloa. Guk aposto egiten dugun bitartean Iker gauzat eskatuko dizugu. Xexiliren inguruan estaldura asko zobea zenuen eta bertatik uste dut hobeto entzuten zaitugula. Beraz, Arun Zurbil bazaitek eskertuta. Eta taloaren prezioa zenbatean dagoen. Mai Gorostiaga, zure postua. 3,50. Bai, eta zera ere. Taloa, 5,50. 6,80 dionik, Iker. Bueno, taloaren prezioa, 4,50 €, 5,50 € eta 6 € artean. Ez dago merkea hori. Beraz, Goiuri... Zu Goiuri, 5,50 esan duzu? Bete-betean asmatu du Goiurik. Nik uste dut, gaur, Tolosan ez dagoela talo bakarra. Eta txistorra pintxoak banatu behar dituzela hor. Bai. Bueno, amabita bukatzerakoan egingo du horixe. Iker, zein da zure plana edo zein kasutan? Hemen txistorra... Bai. O txistorra? Bueno, momentu honetan, animalien erakusketa, barazki lehiaketa ere bada, sari banaketak eguerdian izaten dira ordu bat erdien buelta horretan, eta esango dugu, Xixili bizitatu, horratzen dagoen Xixili bizitatu, eta hortik aparte egin daitekena, dantza ez jantzien lehiaketa ere bada, eta beste giroan nahi duenak, grosen, esango dugu, herrikoiagoak diren San Tomas eguneko ekitaldiak izango dituela. Hau da, herrikoiagoak, parranda giro gehiago dagoela. Ez dago gezur esatikorik hemen. Mike, esan duen prezioan, toki batzutan ezin da txistorra bokadilo horik ere erosi. Hori ere esan beharra dago. 2,30 € pintxoa, eta kontua garesti xama. Baina, gero jakin badakigu baita ere, pintxo guztiak eta guzti hori izaten direla beste kausetarako, izan ikasle bidaiak, izan gobernuzkantuko erakundeak. Postu desente daude, hori bai, momentuz esan duguna, etorri egin behar, salmentak ez egin dola izango diren, baina ez dira Ez dira ikaragarriak izango, beraz, gonbite hemen jendeari, Iker Donostian dugu, baina lehen ere sarreran aipatu dugu, gaur Euskal Herriko txoko askotan direla San Tomasak, beraz, zuek nahi baduzue gure txatean edo gure WhatsAppean, 688 722 telefonoan, 688 722 bidali zuen San Tomasen argazkia, kontatu zen muzko giroa dagoen, eta animatu, Ikerrek aipatu du, txistorra taloak, txistorra bokadilloak, lehen ere esan dugu, veganoentzako aukera gero eta gehiago direla, eta Donostian, badira urte batzuk behintzat, seitanarekin egindako taloak edo pintxoak jateko aukera izaten dela, bestelako aukera veganoak ere bai, beraz, horrek ezaitzatela etxean utzi, ze Xexiliri bisita egin eta talo veganoa janda, norberak ere, autuekin, ados dagoen plan bat egin dezake San Tomasetan, naiz eta, akaso, Iker, zu zeitan zalea baino, txistorra tradizional zaleagoa izango zaren. Esango dizut, Google enda biziko aldiz Estaldurarekin ja arazoak dauzkagu, orain hartu ondo zebilen, baina tira, Ilararik ez, eta kuarrilako batek, eta 15 bat talo erosi zituen. Gero probatzen... Pena bada, baina gurtu
Iker Gurrutxaga, ze ez gara behar bezala entzuten ari. Iker, gorazu, gozatu San Tomasetan, gozatu entzule zuek ere San Tomasetan bazabiltzate eta guk aurrera egingo dugu, baina tira, eskertzen diogu Iker Gurrutxaga lankideari behintzat handik ekarritako testigantza eta gaur Xexili ikusteko ekarri digune aukera. Besarkada bat Iker eta ondo ibili San Tomas giroan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 2024an, gararen 25. urteurrenean, etorkizuneko artefaktua jarriko da martxan. 1977an egin sortu zenetik, gaur arte pertsona eta herri gisa hunkitu gaituzten albisteak gogora ekartzeko dinamika. 2024ko egun bakoitzean, guztiok markatu gaituzten gertaerak, albisteak, argazkiak eta azalak argitaratuko ditugu. Gure herrian egin den memoria kolektibo ariketa handiena egingo dugu. Herri hau, desberdina, izango litzatekelako egin Euskadi Informazion edo gara ez balira horregon. 2024an artefaktua, etorkizuna egunik egun. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gauzat esango izut, Goiuri, eta nik ez dakit garbi, egia da, ez dakit ze momentutan imaginatu dudan Iker Gurrutxaga eguzkipean, San Tomas plan zoragarri batean, gure estudiotik ere ikusten dugu, euria ari duela, baina ez dakit, ala visualizatzen dut, nire San Tomas oroitzapenak horrelakoak direlako, akaso? Ez eta gainezka. Urbildu mikrograma itzi duela entzuten, A ber? Bai. Hor bai. Euririk ez eta gainezka. Publiko... Bai, eta aldiz, oso bestelako plana da gaurkoa, baina alde batetik, jendetza ekiditeko eta olako, ez dakit hori, jendetzan ondo moldatzen ez den jendearentzako, zoragarria da. Bai. Xira majo bat hartu, eta... Bida, egia esan, eta honek kontraesanak sortzen dizkit, baina geroz eta gehiago gustatzen zait jendetza dagoen espazioetan egotea, eta pixutxoa egiten zait, eta ni gaur, San Tomasen Donostian, gustora egungo nintzake oraintxe bertanan, Xexili ikusteko inorren bultzadak edo jasan gabe, dostikoak edo dena delakoa, eta pixkat jende gutxiagorekin, naiz eta euria zudan gogoko, baina jende gutxiagorekin hobeto, eta pentsa, egun hauetan naiz bat ere futbolzalea, baina izan da, Realak eta PSG eta partida noiz ote dan, eta tal, eta otsaiaren 14, olako zerbait, eta hasieran esan zutenean, pentsatu nuen, inauterietan, Tolosako inauteriekin bat egingo du partida honek, ez da, inauteriak pixka lehenago dira, baina momentu batean pentsatu nuen inauteriekin bat egingo zuela, eta nere barnean zerbait postu egin zen, sanuelako. Partida garrantzitsu balin badago, egun honetan, jende gutxiago egongo da, Tolosan, eta hori, alde batetik ondo, bezetik gaizki noski, baina alde batetik esan nuen, ze ondo ez, jende gutxiago leku gehiago niretzat. Bai, egia esan nik ere ez da garbitzen nahiago dudan, baina uste dut hola patxara giroan euri pixkatekin akaso ikaragarrezko ekaitzan ez da erosoa, baina ikusi dugu Iker Gurrutxagak nola aterki itxi duen eta hainbesteko euria eretzeuen, eta uste dut hor gozo xamari bili daitekela, mai. Umekin baldin bazoa zeba, gurasok asko eskertzen dugu horrelako giroa, nik ezagutzeu jende pilo bat esaten dula, igual horeretara jungo garela, zeren Donostin ezin eskoa dela, umekin gerturatza Xexiliren gana, eta igual horeretan edo beste
San Tomas azoka batean alko zenuk, umekin gerturatzea, eta egia da, ez dakit neurri, zein da neurri perfektuena, komertziok eta denokiteko bere negozioa, kurtso bukaerako bidaiak kontu kondo atera dadila eta hori, baina baita ere, agobiok ez izaten. Tira, gaur San Tomasetan zabiltzatenok, gozatu, hemen lanean gabiltzanok ere, egingo dugu tartetxoa, behin saioa amaituta mokautxoa egiteko, eta esan da bezala, nahi badiguzue kontatu zuen San Tomasak nola izaten ari diren, 6-8-8, 7-2-4-4 edo gure txatean, bota informazio beldurri gabe. Kompromiso ezaren ideala, ez da beti erreala, norkerak utzi dizu ala, badala, bai, orgasmo zazala, asetzeri deun bezala, hitzez ere, asetu behar genuen jada. Zain dagoenaren damua, ez jakitasuna amua, etiketak ez du ordezten errespetua. Hilabete hasieran Durangoko azokan egon ginen, liburuak irakurri eta diskoak entzuten. Fantasia hutsa izan zen. Fantasia da izan zelako azokaren leloa. Baina azoka amaitu zen, eta guk fantasia gozez jarraitzen dugu. Eskerrak kultura ez zen landako guneko 4 hormetara mugatzen, eta eskerrak fantasia aldarrikatzen duten pertsonak ditugun inguruan. Beraz, guk bezalaxe fantasia gozea baduzu, asebeteko zaituen hitzordu bat duzu. Brief, Braf, Bruf, aur literatura eta ilustrazio jaialdia. Jaialdiak fantasiaren behar aldarrikatzen du, bizitzeko eta gure errealitatea ezagutzeko ezinbestekoa. Jani Rodari aur literaturako idazlearen irudian inspiratua, Txantre auzoko plaza eta kaleetan esperientzia fantastikoen bidez, hitzarekin eta ahozkotasunarekin jolasteko aukera eskaintzen digu jaialdiak. Niretzatu nena, nire unaizelako aurrena, pena, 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 dena, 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 pena dena da dena izan nahi eta isiltzen zenuela dena. Eta bertan dugu Belen Alvarez gurekin hitz egiteko prest Brief, Braf, Bruf jaialdiaren inguruan. Egunon? Egunon, Brief, Braf, Bruf. Egunon Belen, badakigu, tailer batean zabiltzala, hortik atera zaitugula korrek eta presaka, baina zertan zehazki, zer da egiten ari zaretena? Gaur arratsaldean hasiko da Brief, Braf, Bruf jaialdia. Brief, Braf, Bruf jaialdia, ipatu duzuen bezala, fantasiaren jaialdi bat da, baino baita ere badu beste karakteristika bat dela jende askorekin, edo jende asko tartean egina dagoela. Orduan, gehien bat aurrak, aurrak parte hartzen dute bere sormenarekin eta baita ere sortzen dituzten gauzekin. Ipuinak, esaldiak, bertsoak eta inbeste gauza. Orduan, guk hasieran egiten genuen bakarrik oporretan jaialdi hau, eta aurrek ez zuten ikusten bere lana martxan. Horrexegatik aurten aurreratu dugu pixka bat hasiera eta egiten ari gara goizean eskolako bizitaldiak. Eta gero gaur arratsaldean ere bai izango dute denbora lagunekin, gelako jendearekin ere bai jolaste egiteko jaialdian. Horrexegatik pixkat 26an zen gure asteko eguna, baina aurten 21an, Santo Tomas egunean. Negua azten denean ere bai. Egunon Belen, jakintzazula gure irratsaioan askotan aipatu dela zure izena, batez ere kontalari naparrak etortzen direnean, guk askotan galdetzen dugu zeintzuk dira gure referentiak, ipuin kontaketan eta bar, eta bai, Belen Alvarez izena agertu da gure jaialdietan. Adina ere, bai horretan. Eta izenak aipatzen, gaur ez dakizen bat urte Monterroso jaio zenetik, ez dakizen bat urte Barandiaran hil zenetik, baina Barandiaran eta Monterroso baimenarekin izen batek baldin badauka lotura Brief, Braf, Bruf jaialdiarekin, hoxe da Gianni Rodari. Gianni Rodari horixe, bai. Gure,
bakoitzak, adibidez, nik magisteritza ikasi nuenean, aspaldi, egia da, azkenean urteak pasatzen dira, eta geratzen dira hitz batzuk bakarrik, ez? Referente bezala, eta Gianni Rodari da bat. Eta auzoko jendearekin elkartu ginenean, idei batekin edo motivazio batekin, denok geneukan komunean, beraiek ere bai momentu horretan aita amak ziren eta Gianni Rodariren ipuinekin zenbilen aurrekin kontatzeko eta hori zen guretzat erreferentea. Horrexegatik esan genuen, Gianni Rodariren omenaldian egin behar dugu Brif-Braf-Bruf jaialdia. Eta txantrara gerturatzen bagara, uste dut hartu behar degula autobus bat, 75 autobusa. Autobus magiko xamarra da hori, Zeo zentzun dugu. Aurten, lortu dugu, guk oraindik gaude ametzan, ez dugu benetan sinestu dugu. Porque, hasiera batean zukazten zara, otsailean edo martxoan, bururtzatzen, zer egin behar dugun datorren urtean, eta bar, eta, Gianni Rodarik telefonozko ipuinean liburuan, badauka ipuintxo bat dela autobus 75. Eta gu beti hartzen dugu, Brif egiteko, hartzen dugu liburu horietatik ipuin bat erreferentzia bezala. Aurten aukeratu genuen hori autobusarena. Oso polita iruditu zitzaigun baita ere bere mensaia, ez? Denbora aldi bat eskaintzen zion hasi, opari bezala. Eta, interesgarria iruditu zitzaigun. Ordan esan genuen, mankomunitatearekin Iruñerriko, mankomunitatearekin hitz egingo dugu. Ea posiblea den fantasiasko bilabesa bat egitea. Eta posiblea izan da. Ametsak bihurtzen dira realitatea, ez? Eta guain esango didazu, kabina bat daukazula, telefono kabina, nun sakatzen duzu zenbaki bat eta ipuinak entzun daitezke, zea. Bai, esaten dizut hori. Gure kabina da, lehendabiziko urtean, egin genuen instalazioa edo elementu betikoa, ez? Orduan, gero baita ere momentu batean Gaiarreko atarian eraman genuen, eta aurten Zibibox kale nagusian dagoen Zibibox kondestablera. Orduan, kabina ja nahiko ezaguna da, gorri-gorria da, gainera normalean kabina bizi da txantreako liburutegian. Orduan, hemen ekintza asko prestatzen dira, liburutegian nago orain elkarrizketa egiten, eta ekintza asko prestatzen dira, eta beti kabina dago argazkietan. Orduan, esaten dugu, kabina, ze fantastika, eta baita ere, ze ospeo handikoa. Eta kabina horrietan, berezia da baita ere, zeren telefono bat dago, ez duzu, telefona dago barruan, eta zuk bi zenbakia markatzen, entzuten duzu ipuin bat. Baina ipuin hori, auzoko aurrek bere eskoletan lantzen dute, grabatzen dute, ahozko hizkuntzare bai lantzen, eta baita erderaz, baita euskeraz, eta daukagu bat italianoz, orduan entzun daiteke. Oso polita da hori. Ze polita dira horrelako ekitaldik ez jaialdietan eta implikazio hori lortzen dutenean, ez? Auzotik jaiota eta auzotarrentzako enfokatuta. Bai, netzat atzo adibidez etorri ziren kabinako ipuinak asmatu zuten aurrek, eta batek esaten zuen, eske, unkituta nago! Eta eske, olako gauzak ikusterakoan esaten duzu jazta. Merezi du gure ordu guztiak, gure nervioak eta dena, ez? Ikustea bere aurpegia, unkituta gainera mutilak eta bere hori ilusioz beteta bere ipuina entzuteko nahiak, ez? Ireoea etxe bat izan gabe litz, berdin egingo nuke mi aldiz, entzun ondo, limoi ondo, entzun ondo. Goiuri kantu antzen dagoeneko.
Belen, eta okerrez banago aurten, berrikuntza bat, edo ez dakit zerbait berezia dela, kontalarien gala bat ospatuko duzuela. Bai, bueno, ja daramagu, hasieratik ere bai izan zen, egiten dugu ipuin maratoi bat. Hoxe. Segundu bat, Belen, badirudia zu bai, dituzu bezala entzuteko. Segituan saiatuko gara Belen Albarezekin berriro bat egiten, orain Belen uste dute dagoeneko konpondu dugula. Ez dugu konpondu, hemen arazo bat daukagu Belenen audio konexio horretan, saiatuko gara lehenmailen hau behar bezala konpontzen, baina hementxe ari gara, esan da bezala, Brief Braf Bruf jaialdiarekin bueltaka, eta goiurik sarreran aipatu bezala, badu fantasiatik. Uste dut Jani Rodari aipatzen denen ere fantasia hori mundo, ez dakit, imaginario, magiko, oniriko, guztiak ere zabaltzen direla nola baitez. Bai, eta bere lan pedagogikoa, binobio fantastikoa, hemen Jose Mari Karrerekin begin egin genuen analisi sakon bat, bai. Oso sakona propekin egin genuen, bai, beti izan da referente bat, batez ere fantasiaren ateak, zakit, ireki edo sakondu zulako, horrelako espazioetan, eta batez ere nola irakatsi, nola jolastu, nola planteatu umei fantasia mundu hori handitzeko edo lantzeko, ez? Bada fantasioso, telefono kabina batean sartu eta arkipuina kontatzea goieri. Zoragarria iruditzen zait nahi. Gaur egun gainera kabinak ez ditugula ikusten, ez daude gure kaleetan dagoeneko, eta batera sartuta. Eta telefono markatuta, ipuin bat, zoragarria. Hainbeste ekimen garrantzitsu eta polite ikusi ditugu azken urteetan telefono kabinen inguruan, non pena ematen duen pentsatzea zenbat kabinak kendu ditugun. Badakit hiri batzuetan isilun egiteko baliatu izan dituztela, hiri handien zarata horretan kabinara sartu eta akaso zure telefono mugikorretik, baina pixkate zaratatik urruntzeko erabili izan dituztela, eta tira, batez ere horrelako proposamen fantasiosoak, literarioak, argazki erakusketak, arte erakusketa txikiak ikusi izan ditugu, horiek bereziki gustatzen zaizkigu, Belen orain bai entzuten zaitu ondo berriro, kabina batera sartu eta ipuin bat entzutea, magikoa, ez? Bai, eta gainera hori mota guztietako ipuinak daude, orduan entzuten duzu bat, hori da gure araua, ez? Sartzen zarenean bat entzun, baina gero horrengo egunean beste bat entzuten duzu eta esperientzia erabat ezberdina da. Ipuin bakoitzan da mundu bat, ez? Orduan oso polita, eta arrakastatu ere bai, gero egiten da hilera bat, eta hemen hotzarekin baino aurrak hor daude itxoiten bere txanda, sartzeko, eta bai, oso polita. Ze polita. Uste dute gelditu garela ipuin maratoiarekin aipatzen hitzordu hori? Hala da, egia da. Gure jaialdia jaio zen 2020an, pandemia urtean. Eta justu hemen auzoko idazle bat, Javier Rey, urte horretan utzi zitzaigun eta pentsatu genuen zerbait bere izenean ere bai egitea. Asmatu genuen maratoi ipuinak areto batean, liburutegiko areto batean egitea. Gaur egun areto hori deitzen da Javier Rey. Eta lortu dugu baita ere olako ekintzekin. Eta hori da goiz bat, jartzen dugu mikrofonoa, irekita Pantxika Lamur, gure Pantxika, auzokoa dela baita ere, egiten du aurkezle bezala eta animatzaile bezala, baino edonork konta dezake ipuin bat. Edo irakurri, nahi dutenak irakurri baita ere. Bait idazle batena ezaguna, edo beraiek asmatutakoa ere bai.
Eta behin batean katalanez kontatu zituzten bi haur, bizkia gainera ziren, beste behin batean, gauza fantastikoak gertatu dira. Bada, hori abenduaren 29an, goizeko 11:00 ordu 2:00. Eta jendea etortzen da, ratatxo bat egoten da, gero igual erosketak egiten ditu eta gero bueltatzen da berriro. Giroa da, netzat, eske bakizu gauzak hauek asko gustatzen zaizkidala, eta oso goiz magikoa da. Zuian neontan biziosorako Edozen lekutan galtzen duzu harima guztitan zauriren bat biztan Edozen lekutan zauriren bat biztan guztitan Eire tarrek entzuten ari garen kantu honetan esaten dute, esaidazu zerk mantentzen zaituen hemen, eta hemen zerk mantentzen gaituen galdetuko bagintuzte, akaso, pentsatuko genuke Brip-Bruf bezalako ekimenek mantentzen gaituztela. Manten dezazuela Belen Alvarez indarra horrelako ekimenetan, gozatu, fantasia asko baitauka, baina batez ere, baita errealitatea ere, aurrera atera duzue, horrelako ekimen bat, eta beste behin ere, zorionak eta eskerrik asko jardunean lanean eta gogor jarraitzeagatik. Eskerrik asko zuei eta gonbidatutak zaudete. 29an etorri nahi baldin baduzu, bestela edozein egunean hemen egongo gara. Brip-Bruf. Mila esker Belen Alvarez, izan ondo jo. Agur. Zauriren bat biztan, edozein lekutan, zauriren bat biztan, gorputz guztitan, galtzen duzu harima. Esan zer mantentzen zaituen hemen Esan zer mantentzen zaituen hemen Esan zer mantentzen zaituen hemen Horrela buruan hiltzatuta geratzen den esaldi horietakoa, esan zerk mantentzen zaituen hemen, eira eta olatze eire barkatu, eta olatz Salvador gorputz guztitan hemen izan genituen, eiresa eta eirema, eiretarrak, eta tira, kantua bere gure elkarrizketa akustikoan eta bertsio akustikoan entzuteko aukera baduzue. Goizeko 11:42 minutu dira, naiz irratian zarete San Tomas eguna gaur, eta gu hemen kafe hartzen zuekin, Laister, txistorra pintxoa jatera joan aurretik. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Horrelaxe hasi dugu saioa, baratzeko pikuak entzuten, aldapeko Basque Latin Jazz taldeak gaur bertan kaleratu du, urrengo lan izango denaren aurrerapen kantua. Asier Gozategirekin batera egindakoa, eta, hortxe, merengue giroan eta dantzarako giroan jarri gaituzte baratzeko pikuak kantu honekin. Saiatu, lotxa hori galdu, dantzatzen saiatu. Aiene, nik ere nahi nuke, aiene, salsa eta merengue. Eta pentsatu dugu, baratzean bukatu barba genuen gorko saioa, kaso katiuskak jartzea merezi zuela, Goiuri. Bai, katiuskak jarri eta pixkat atzera begiratu. Eta gerria harinago, bikotea helduta, hau ez da. 2012ko abenduaren 21 mundua amaitu behar omen zen. Baina ikusten duzuen bezala, etzen gertatu. Eta xok egoeran 2013 iritsi zen. Eta 2013an munduaren amaiera gaindituta bizirik sentitzen ginen. Ruperrek azukreko xkorrak argitaratu zuen, CSAtek taldeak ibuprofenoa, edo Montarrek konfeti kolore. Gauza arraroagoak ere gertatu ziren. Meteorito bat Rusian,
Benedikto aita santu izateari utzi zion, Hugo Chavez hil zen, mugitu izan zen 2013 urtean. Euskal Herriko dantzak ezin du gelditu. Baina Euskal Herriko dantzak ezin zuen gelditu eta 2023 Euskal Herrian ere mugitua izan zen, Goiuri. 23 ez, 13. 13 barkatu. Hamarkadak saltoka dauzkanik. Baina 23 ere dantzan pasako dugu, asko dugulako ospatzeko, izan ere 2013an baratza jaio zelako. Aienen, ere nahi nuke, aienen, salsa eta merengue. Eta horregatik, gaur, Garazi López de Armentia elkarrizketatu dugu, baina oraintxe konturatu naiz gauza bat ahaztu dugula. Ze ahaztu dugu? Kandelak! Ai, putz egiteko virtualki balimazen ere putz egingo zuen. Bai. Bueno, gaur egun ja, badaude, hola, gauzak utreska xamarra, baina mugikorrean kandela jarri eta putz eginda itzaltzeko eta horrelakoak. Aizu, guk Katiuskak aipatu ditugu eta nire lagun batek esaten zuen, parranda oso sendoa zetorrenean, gaur botak jarri, gaur taku luzea, gaur lokatza, gaur parranda luzea. Eta Baratzaretoaren 10. urteurrenaren programa ikusi nuenean nik ere pentsatu nuen. Arratsaleko 7etan hasi eta goizeko 3etan ondo bidean bukatuko den festa batean, akaso Katiuskak ere behar zirela. Garazi López Armentia, egunon eta ongietorri edo eguerdion ja. Kaixo, egunon, eguerdion, bai. Bueno, eta zorionak, oraintxe Goiuri Gortxe jarri izu kandela bideodeian, putz egiteko, ikusi zaitugu putz egiten. Konta iguzu, zermaga zenmuzkoa izan zan ospakizuna, eta batez ere, esan dudan bezala, Katiusken beharra izan ote zen, parranda akaso luzatu zelako pixka bat? Ba, izan zen oso festa polita. Bai, daukagu inguruan mundu guztia esaten, hauetako bat hilabetean behin, eta esan dugu, ez, imposible. Luze esan genuen bezain luze, hori ere horrekin posik nago, 3 arte, ez gehiago ez gutxiago, eta mainan bai, kriston giroa egon zen, oso ederra. Esan behar dut niretzako hasieran, bueno, ez zela inpolita izan, festa politari zen izaten, baina ni urduri nengoen, jende pilo bat etorri zelako gainera, joai que se nos va de madre, baina dana gero autorregulatu zen eta superpolit. Beraz, beldurrare bizi pasa izan zenuen, momentu batean esan zenuen, gehiagitxu izango da. Bai, hori pentsatu nuen, bai. Ardura gehiegi. Horregatik ezin daia beter horrelako festa bat egin. Ze jendeak eskatzen du, baina horrelako ospakizun bat antolatzen ere, energia eta osasun pixka bat ere, joango zitzaizuen eta urduritasunak, estresak, aipatu dituzun beldurrak, beraz, tarteka ospatu beharreko zerbait da, eta 10. urteurrena bazen hola data burobilez. Bai, eta normalean gu beti gure urteurrena ospatzen dugu. Baina aurten esan genuen, aurten ez dugu egingo programazio normal bat, eta egingo dugu festa bat, eta horrela gu ere gozatuko dugu. Eta aurreko egunean ikusten nuen Unai hemen aretoan argiak gora, argiak bera, dana prestatzen orduak eta esan nuen, pero ¿en qué nos hemos mentido? Osea, bai, liatu gara hori, Katiuskak lokatzez goraino. Baina azkenean gozatu genuen, esan barru. Posten gara, bai. Badakigu gainera lagun asko zinguratuta izan zinetela, programa potoloa, joan den astean ere Maik bere maite dutean aipatu zuen Mai, eta hortxe ikusi ditugu, hainbat izena handi, tartean Garazi berarekin Itziarrekaldere aritu zen, Idoia Zabaleta, denetarik antolatu zuten. Bai. Izan genuen, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ikuskizun, bai? Dana txikia, motz, gehiena motz, baina horrela, hori, gau guztia betetzeraino. 7etan hasi ginen eta 3etan bukatu genuen, hasi que imagina. Maratu itxua. Orduak badira, bai. Ze handiak dira gauza txikik egiten dituztenean, iten dugu salto, 2003 urte ero horretara jongo gara. 2013. Amairu. Bai. Guain dala 10 urte, salto bat ingo dugu. 2013 urtean gaude, eta, Unai eta Garazikin gaude, ze mugitzen da zuen buruetan, behar bat, amets bat, utxune bat bete behar zela, ze ba jaio zen Baratzaretua? Igual goaz pixka bat atzera gorduan. Ados? 2013an, momentu honetan,
oso, bai, momentu oso nekagarria eta oso pues, gozagarria eta posez beteta, baina ere oso zaila. Baina, bueno, baratzaren ideia pixka lehenago hasi zen noski. Gu etorri ginen kanpotik, Unai etorri zen bere bikotearekin, Janarekin Inglaterran ikasiak, gero Frantzian egondak, eta, bueno, Europatik horrela, bueno, eta Brasilen eta bueltatu ziren Gasteizera. Eta ni Bartzelona nengoen, eta esan nuen, bueno, da nirea, nire bueltatzeko gogoz nintzen, eta ja nire neba eta nire kuñata hemen egonda, pues, errazago niretzat. Orduan etorri ginen, eta lehenengo gauza behar genuena zen espazio bat ensaiatzeko. Eta, bueno, hasi nintzen bilatzen, baina, klaro, aitekin atera behar genion nolabait. Eta eskola bat ez denuen egin naiz, eskolak badaude Gasteizen, edo bazeuden. Eta orduan ja hasi ginen pentsatzen zer behar zuen Gasteiz, ze hutsunez zegoen betetzeko. Eta, bueno, espazio hau aurkitu genuen, barata. Eta obretan sartu ginen, kriston obrak. Bueno, pues arkitekto batekin eta egin genuen obra, baina ere sartu genituen kultibakoak, zeberaiek basekiten nola antzoki bat montatu. Ez da berdina eta gero akats asko egiten dira, eta bueno, azkenean lortu genuen etxitxo hau egitea, super gozo, tamainaz nahiko txiki, bueno, hor ertaina ez, baina, bueno, teknikoki etekin atera altzaiona. Eta nahi horrekin, hutsune bat betetzea, arte esteniko garaikidea Gasteizen, zeuden pixka bat, kilikolo momentu hartan, euskeraren, antzerkia euskeraz ere hemen zegoen hutsune handia, dantzagairikidea ere, aurreko urte marka batzuetan egon zen hemen kriston movida handia kontatzen digutenez gure kintakoak ez direnak handiagoak, bai. Baina gu heldu ginenean, bueno, ez zegoen hainbeste. Eta, bueno, eta ustut lortu dugula hutsune hori betetzea, egia da garaiak aldatu direra, beharrak ere, eta, bueno, hori nola tamaina erretain txikia daukagun, mugitu gaitezke erraz. Baina begiratzen atzera, Unai eta biok hitz egiten, hori, elkarrizketak genituela eta ikusi dugu ere, nahiko ideia konkretua genuela edo oso zuzenduta, ez? Uste du pentsatzen genuena, nahi genuena izan, lortu dugula. Formakuntza, sorkuntza deialdiak, erresidentziak, eskaintza zabala daukazu. Bai, hori, saiatzen garena da kurritzea atal guztiak, ez? Bai, formakuntza egia da daudela bereizi dezakegula bi modu ezberdinak. Bat da, gu aretoak alokatzen ditugu. Egia da beti gorputzarekin edo daukatela zerikusia ekintza horiek edo arte estenikoekin, baina ez direla gure propioak. Egia bai daude bi, dela LINCE, Laboratorio de Investigación Escénica y Creación Escénica, eta dantza garaikideko klaseak. Eta hoiez aparte besteak alokatzen ditugu ere horrela diru sarrera daukagu. Eta gero hortikan, beste artistei, hemen aurkitzen dute etxe bat. Normalean dauzkagu, aretoak ensaiatzeko, tortze egoitzak egiteko, eskatzen digute artistak, eta gu berez badauzkagu pare, bi edo 3 deialdi urtean zehar, egoitza horiek ere diru pixka batekin laguntzeko, sorkuntzarako, eta gero dauzkagu 5 ziklo programazio urtean zehar. Eta, bueno, azken urteetan ere, mediazioa izaten ari da puntu potolo bat hemen baratzan. Horretan nabiltzat.
Guda batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza. 5 minutu pasatxo eguerdiko 12 izateko Garazi López Darmentiarekin ari gara, Baratza Aretoaren 10. urteurrena pasaberritan, haren sorkuntza ziraganaz orainaz eta tira egiten ari diren lan puxka horretaz ere bai mai, ze egia da, zuk galdetu diozu lehen, zertzen ez, ametsa edo beharra edo, uste dut, denetarik ere badela, ze beharra bazegoen eta egon badago, Baratza bezalako areto bat egoteko ez da Garazi. Bai, bazegoen, eta baina esan behar dut, igual ez duguna esan, gure behar propioa ere bete izan dugula. Egia da, kendu digula batzutan, ze azkenean gu, Unai aktorea da, interpretea da, eta ni naiz ere dantzaria, eta gehien maite duguna da, aretoan egotea, kudeatzen, eta, bueno, gure gauza artistikoak egiten. Eta azkenean Baratzak exigentzia handia dakar gestioaren inguruan, ez? Eta orduan ordu asko sartu behar izan ditugu, baina beti esaten dugu, gu aurrera jarraitu ahal izan dugu ere gure esperimentoetan eta gure dantza antzerkian Baratza daukagulako ere, sostengu bat da guretzat ere. Bai. Guk askotan erabiltzen dugu Baratzaren metafora, ez, gure sorkuntza prozesuetan eta antolatzen ditugun gauzetan. Askotan norbaitek kendu behar ditu harrik, zelaietatik beste batek baratza bat sortzeko edo beste batzuk landatzeko, zerbait loratzen asmoarekin edo helburuarekin. Eta askotan ez da ikusten atzeko lan hori harriak kentzeko eta behintzat erraztu hurrengo belaunaldiei guk ez genula aurkitu dezatela, ez? Bai, eta hori ere sentitzen dut aurrekoak egin duten agogatik ere. Agian gu utxune bat aurkitu dugu, baina egia da lurra aurretik nola landatua izan den ikusten da. Hemen, eta gero sartzen zara, eta ni oso argi eta garbi ikusi dut nola, hori, gure aurretik zetozenak, nola zaindu gaituzten gu hemen orain horrela egoteko. Ni kriston apoio handia nabaritu dut gu baino helduagoa den jendearen partetik. Asko zaindu gaituzte bai. Leno, Berkatu mai. Bai, Leno Garazia aipatu duzu, garaiak asko aldatu direla, 10 urte hauetan, segurazki Baratzaretoa ere aldatu dala, edo, garaiekin batera junda azitzen, baina egun zeintzu izango ziren erronka berriak etorkizuna begira? Ez dakit esaten horrela oso modu globalean ez zeintzuk diren beharrak. Nik seguramente ikusten ditut batzuk eta beste batzuk. Baina hemen Baratzan gure erronka ikusten dugunan arabera gure auzoarekin lan egitea da. Eta arte eszenikoak aretotik alteratzea edo ere lagungarriak direnez oso bersatila da, ez, artea, eta orduan edozein lekutan hor lagundu dezakela badakigu, eta orain horretan gaude. Ea nola beste leku batzuetan sartu dezakegun muturra, hibridazioa, mediazioa, eta gero beti nik uste dut hau da utzi behar ez dugun leku bat, eta da esperimentazioa, ez, horretarako daukagu artistenikoen laboretegi hau, Lince, adibidez, eta aretoan orduak pasatzea oso garrantzitsua da. Askotan normaltzat hartzen dugu zientzian, laborategian zartzea eta esperimentatzen ibiltzea. Eta horri ematen diogu, horiek behar dute dirua adibidez, ze horrek agian ez du etekina ateratzen, baina etekina oso handia da. Batzutan ez da ekonomikoa, gerora begira eta nik uste dut etekina ere atera daitekela horretatik, baina bapatekoa ere badago. Eta nik uste dut beti gizartearentzako, gizartea garatzeko, gu areto barruan egon behar garela.
ze arteak horrek dakar evoluzioa. Eta, bueno, gero gizartean izlatzen dena. Garazi López Darmentia eguerdiko 12 bueltan ditugu, gustorari gara baratzaretoarekin bueltaka, eta kaso beste kafetxoren bat hartu barko dugu etorkizunean, baina momentuz gozatu urte hurrenaren ajeaz, eta jarraituko dugu harremanetan. Mila esker, eta Zaindu bai, ea beste batean ikusten garen. Venga, Agur, izan ondo. agur. Eta Kai Nakairen emoiztazu bihotzonekin, bagoaz mai Gorostiaga pozo urte berri arte. Placer bat urte berri arte. Goiuriz izaren dia bierazkena. Txistorra. Entzule, goizeko 10:05 hemen izango gara. Naiz irratian, bigarren kafean, aio! Keep calm and bigarren kafea.